Industriaren ekoizpenaren erorketa etenda Araba, Bizkai eta Gipuzkoan. Iragan martxoan jarduera handiagoa izan zen otsailarekin alderatuta. Eustatek emandako datuen arabera, 2,5 hazi zen. Otsailetik martxorako joera positiboa izan da industria talde handi gehienetan. Ekipo ondasunak 4,1 handitu dira, bitarteko ondasunak 3,1 eta energia 1,2. Kontsumo ondasunak berriz 0,8 handitu dira. Industrian, pisu handienetako bi sektoretan hazkundeak izan dira 2013ko martxoan aurreko urteko hilberaren aldean. Zura, papera eta arte grafikoak 6,8 handitu dira, eta 5,5 berriz makineria eta ekipoa. Ordea, urte arteko tasa negatiboa da oraindik, ia 1,1 jaitsira izan du eta. Halere, ekonomia adituek diote, datuen irakurketa baikorra dela. Batez ere, industriaren erorketa asko moteldu zelako martxoan.